Hernanik 20.000 herritar inguru ditu. Jarduera ekonomiko nagusia industria du, eta hainbatean oraindik baserri giroa mantentzen bada ere, nekazal-izaerak aspaldi utzi zion lekuko hiri eredu urbanoari. Hondakinen arazoari zentzuz aurre egitea erabaki zuen herriak, eta irtenbide integralak bilatzen hasi zen, urte gutxiren buruan sekulako emaitzak lortuz. Nola gertatu da bilakaera hau? 2009an hondakinen bilketa sistema aldatzen da, orain arte erabilitakotatik atezateko sistema martxan jartzen da, eta horrekin batera, landa eremuan kanpaina berezi bat egiten da autokomposta bultzatzeko. 2010an ia 300 bat familia edo ari zian autokomposta egiten, edo baratza edo jardina zuten eta 2014an ja autokomposta egiten duten famili kopurua ia 700 familikoa da. Ikusita autokompostak egin duen bilakaera gune urbanotan edo lur eremurik ez dagoen lekutan auzo konposta sistema bultzatzea planteatu zen. Apostu genuen horrelako egurrezko etxolan sistema adoptatzeko, bai? Eta gaur egun ditugu 20 gune eta urte bukaerako 30-tik gora izateko asmoa dugu. Orduan, 2013an Kaskoko 24 familia hasi zian auzo konposta egiten, eta gerora 2014an Kasko urbanoan edo Kaskoan bizidian 750 bat familik auzo konposta egingo dutela. Gure hondakin organikoa tratatzeko modu bezala konpostatzea, eta hasiera batean nekazalgunean egintzan bezala hori hirigunera, gune urbanotara zabaltzea. Operatzeko modua edo izate da, auzo bakoitzean leku egoki bat ikuste deunien, egitea deuna da jendia gonbidatu parte hartzea, jende hori apuntatzea da, eta apuntatutako horiekin, beti ere muga bat daukau, gune bakoitzean 20-25 famili bitarte sartze ditugu, ikastarotxo bat emate ditugu, eta jan martxan haste dugu. Nahi ezagun batek komentatu zian, Hernanin auzo konposta egiteko asmoa zegoela, eta kuriosidade pixkanakan aber zer zan hori eta nola egitezan, eta puntatu nintzen. Ikastaroa jaso genuen udaletxetikan eta esplikatu ziguten nola egin behar genuen, eta seginan, hasieran pixka kostatu zen egia esan, baina gero segituan ikasi genuen. Herritarrantzako nahiko sinplia da. Orduan, jendiak egin behar du bakarra da berez, bere organikoa, etxeko balde hortan ekarri, ustu, eta bertan dauden lanabesakin, kanpoan dakagun materia estrukturalekin tapatuta utzi. Eta hortik aurreko guztik, nahastutzea, volteoak, ezetasuna zaintzea, eta abarrekoak guk egite ditugu. Nire ustez asko zerosagoa da orain auzo konposta egitea, ez detelako ibili behar egunero beiratzen eta teatzen, baizik eta kuboa betetzen detenean edo berdurak egiten ditutenean, teatzen dut kuboa, ekartzen dut, botatzen dut eta listo. Hasieran beti izatea dudak, zalantzak edo bildurrak. Bai parte hartzaileak eta bai bizilagunak izan dituenak, betikoa zen, usainak izango zitula, elbik sortuko zitula, arratoiak edo xaguk edo sortuko ziala, eta inungo kejaik ez da egon. Baina azkenien, jendiai dudak entzea izkilena da, praktikan martxan jartzea nien. Hasieran, bai, martxan berrik jartzen zen ditu nien, eta balin bat zeon despistatu bat taldeko edo bi edo lokesa, eltxo batzuk edo teizuzken, edo elbi batzuk edo nadalako. Baina jendiai ikasten junda, konturatu da, egituratzaia ondo botatzea balin badu, ez dula eltxoek izango. Eta gaur da eguna, lehen da bizikoak jarri genitunetik urtebete, pasa ondoren, nun eta denak oso ondo funtzionatzen duten. Azkenien jendiaren nola batxe bere otxuraoik, edo bere egin beharroik, azkenien argitzen, era batea jokatuta zer eragite duen, eta beste era batea jokatuta duzke, nola konpontze bien arazoak. Interesgarria iruditzen zait, prozesua bera, etxean, frutak eta berdurak eta erabiltzen ditugunean, kuboa botatzen dugunetik lehen zintzilikarian uste zenun eta aztu egite zinean, eta orain, etortzezea botatzen dezu eta ikusten dezu hori pixkanaka nola dijoan lehorrarekin batera nazten eta ongarri bihurtzen. Konpostaje kanpaina oso garrantzitsua da, organikoaren trataera hori bertan kudeatzen dalako. Sortzen dugun hondakin organikoa, guk konpostatzen dugu eta sortzen den konposta hori, ongarri hori,
berrerabiltzeko aukera daukagu, ez? Eta gero ongarri hori erabili dezake dela landarekin edo loreetan balkoian eta landatzeko. Importantea da, hondakinaren gestio osoa bertan sortzen dan hori gero jasotzea eta ongarri hori berriro erabiltzea. Eta guzti honek herritarrengan sortzen duen kontzientzia lan hori, ez? Ikusi egiten dalako, auzo konpostak balio du herritarrak beak ikusteko bere organikoa berak kudeatzen dula, eta gero hortik ateratzen dan konposta ongarri hori berriro erabil dezakela bere mesedetan, ez? Eta hau zabaltzen doan heinean, organiko guzti hori bilketa zirkuitotik ateratzeko aukera hori ere bai, ez? Kamioi gutxiago behar izatea, txeago kutsatzea, bilketa sistema bera arintzea. Gure hurrengo erronkak ere badira sortzaile handiekin lanean jarraitzea, hau da ikastolekin hasiko gea hurrengo ikasturtean, herriko ikastetxeekin, aurreskolarekin, eta baita ere guk daukagun zaharregoitzan bertan egunero herriko adinduei ematen zaizkien otorduen organiko hori bertan konpostatzen, ez? Organikoa bertan kudeatzearen bide hori oso garrantzitsua da herritarren kontzientzia sortzeari begira eta hondakinen kudeak eta sistema bertan egiteari begira. Ekonomiaren ikuspegitik guztiz eraginkorra da natura. Galerarik ez duen sistema da, dena birziklatzen du. Natura bera eredutzat hartuz, hondakinei balioa ematen ikasi dugu. Lehen, kalte eta kutsadura iturri besterik etzena, onura eta aberastasun iturri bilakatu. Esperientzia politia izaten nahi da eta animatu denak hau egitea.